Ezkerolatua geldi ezina da, nahiz eta batzuk gogor saiatu, irainekin, mehatzuekin, oztopoekin, lokatzakin, saiatzen ari dira gelditzen geldi ezina dena, eta zango diegu, ez dute lortuko EH Bildu aurrera doa Bizkaian eta Euskal Herri osoan, gu ez gara borrokatu lokatzean, beraiek irain, guk erein, beraiek eraitzi, gu eraiki, hori da gurea, hori da Bizkaia osorako daukagun proiektua. Gure proiektua jaiotzen dalako maitasunetik. Horregatik esaten dugu, eraiki nahi dugula maite dugun Bizkaia. Bizkaian aspalditik demokrazia maite dugu. Horregatik gure arbazoak Gernikako aritzaren azpian biltzen ziren. Bizkaian aspalditik maite dugu justizia soziala. Horregatik Bizkaian langile mugimendua jaio zen. Bizkaian aspalditik maite dugu berdintasuna, maite dugu askatasuna, eta horregatik gure arbazoek oihukatu zuten Bizkaia independentziaren alde, orain Euskal Herria independentziaren alde esaten dugu. Baina ez da soilik aspaldiko kontua, gaur egun gure gizarte garaikidean Bizkaian behin eta berriro borroka eta konpromiso adibideak ditugu. Duela gutxi, duela urte batzuk, Bizkaiko emakumeak altzatu ziren eta morez tintatu zituzten gure kaleak eta irudia mundu osoari bira eman zuen. Hemen Bilboko udaletzean pentsiodunek altzatu zituzten euren makilak eta makilkadaz lortu zuten gobernuak mugitzen. Eta hemen, hemendik ez oso urrun, Elorrion gure gazteek esan zuten etorkizuna maite dutela eta konprometituta daudela eraikitzeko denontzako etorkizun duin bat. Bai, gu mugitzen gara maite duzun Bizkaia eraikitzeko eta ez gaituzte desbideratuko bide horretatik.